Begira jarriko gara orain, izan ere Espainiako Estatistika Institutuak gaur eman ditu datuak eta hor ikusi dugu 2016an hazkundea moderatua neurrikoa izan dela. Euskal Autonomia Erkidegoan esaterako 11% hazi da eta Nafarroan 8%, hau da. 2005an izan zen igoera baino zertxobait txikiagoa izan zen 2016an. Baina zenbat etxe bizitza eta nolakoak izan dira gehien salerosi direnak, Garbine San Miguel? 32.000 etxebizitza salerosi ziren 2016an Euskadin, eta hoien artean ia erdia bigarren eskukoak izan dira, eta soilik 10tik bat berriak. Saldu diren etxebizitzen artean gainera gehienak libreak izan dira, eta babes ofizialekoak bakarrik 2.200. Euskadin eta Nafarroan igotzen jarraitzen du salerosketen kopuruak, baina 2015an baina gutxiago eta estatuan baino motelago. Espainiako Estatistika Erakundearen arabera, Euskadi aurreko urtean salerosketa gehien egindako erkidegoa izatetik, zerrendako 11. izatera pasada 2016an. Eta hala ere, salerosketak gora egiten jarraitu du hemen ere. 11,1% gora Euskadin, 8% pasa Nafarroan, eta 13% gora bataz beste estatu osoan. Joera nagusien bateginik gehien saldutako etxe bizitzak 4-3 bigarren eskukoak izan dira eta alde handiz libreak babestuen gainetik. Sektoreko adituen ustez urte gora beratsuenak atzean gelditu dira eta etxe bizitza berriro inbertsio erakargarri bihurtu da. 2015an ikuste dut presioen ondoraketa egin zela eta 2016 urtean nik uste dut jendea zuen dirua nahi izan zuen inbertitu, zeren banketxeetan errentagarritasuna oso txikia baitzan. Donostiako merkatuak berezia izaten jarraitzen du eta prezioak gora egin duen arren inoiz baino eskaria handiagoa dago atzerritik inbertsio gisa.